Olaia, Leidei itzuli eginda. Halaxe da, hemen gaude berriro ere, 3. denboraldia gaur estreinatzen. Berriro alkarrekin egia da gu, iaia egunero bagaudela ikusten dugula elkar, baina gure ikusentzuleak aspaldi ikusi barik eta bueltan gaude. Halaxe da, eta gainera, Euskal surfaren osasunean ezin hobeago dagoen momentu batean, ez? Bai, sailkatuak izan ditugu Olimpiar Jokoetarako, aurton gainera haupon izango den txapelketa horretan, beraz orionekoa gu, eta gaur Leideiko 3. denboraldiko lehenengo atala oso gonbidatu berezi batekin. Badakizu olatu esplorazioan, batez ere Euskal Herri mailan, maizurik izan bada, nola ez, hori zalantza izpirik gabe Kepazero bada, eta berarekin berbaiteko aukera izango dugu podcast honetan. Ze sortea, beraz, goza dezagun Leidei podcast lehenengo atala, 3. denboraldiko lehenengo atala, Kepa Azerorekin. Kriston nivela ala zarautzen, eta asko notatzea danak uretan gaudenean, bata bestia idemo guztian pikatzen bezala da. Eta batean, jendia hasi zen ikusten, kontenido gehiago egin, tal. Lortzeko zoze da, bilak finalian egotia da, eta bilak fuegiman batia. Pertsona bat nahi duela disfrutatu bizitan, egiten duen guztiak. Neskakin aztezea beste lagunakin surfeatzen, ez da ikize, kompetitibidade hori sortzea da. Hase ginen hor danak. Dana deuken, baina itxasua falta zatzaz. Orduan askatasun itzela motosku. Hor sentitzen az libre benetan. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Leideiko estreinaldi honetan, Kepa Azero, eskerrik asko etortzearren. Eskerrik asko zuei, joe. Orain dela pare batie, zure anaia izan genuen hemen, ez? Bere istorioa eta surfaren ibiliera kontatu zigun. Zuk nola definituko zenuke zure ibilbidea? Galdera zaila azteko, Bai, zaila, bai. Ez dakit, nik uste bakoitzak hartzen, azten dela bere bidea bilatzen, ez? Azkenean nik horrela ulertzen dut, ez? Zaiatu naiz nire alde onak ikusten eta horiek aprobetxatzen niri gustatzen zaidana egiten, ez? Holan definituko nuke. Gustatzen zaiz ondo pasatzea eta lagunekin egotea eta hori lortzen ari naiz, vamos. Kontua da, adibidez, zure anaia eneko eukin genuela hemen, eta berak bere burua definitu zuen txapelketako surflari bezala. Zuk zelan definituko zenuke zure burua? Eske zaila da, ni zaiatu naiz ere, azkenean gu gatoz kultura batetik, ez? Eta gu txikitatik ikusi ditugu nagusiak, ez? Letamendia da guzti hauek, nola joan ziren olatuak bilatzera, lekuetara, eta niri beti gustatu izan zaite surfaren alde romantiko hori, ez? Eta egia da, momentu batean konpetitzen hasi nintzela, eneko ikusten hori zen amets bat, ez? Iberak egiten zuena, eta ni aukera izan nuen, ez? Baina niri ez neukan zu hori konpetitzeko. Eta orduan, nik uste dut hori, influentzia hori eukita txikitatik, zaitu naizela surfak daukan aventura edo romantizismo hori bizitzen eta ere no esaten da erakusten, ez? Bai. Karo, orain bidaiatzearen mundu hori nahiko errez ikusten da, esan dezagun txapelketaren mundu horrek indarra galdu duelako, baina zure garaia horretan, txapelketa giroa nagusi zen momentu horretan, zelan ikusten zen bidaiatzearena? Zelen hau, imaginatzen dut, babesleek ez eukatela dirurik horretarako, ez? Bai, ni justo naiz hasi nintzen, aurretik nik uste dut David Rastovich eta Rob Machado irikizutela bideo hori, eta gu ikusi genuen hor posibilitate bat zegoela, ez? Eta ere nik uste gu ikusi genuela, orain sare sozialak direla oso jende guztiak ezagutzen ditu, baina momentu horretan justo zegoen revistak,
ez? Aldizkariak eta zegoen beste modu bat, eta justo jaio zen guzti hau. Bai, interneta, ez? Bai, interneta eta sare sozialak orduan, ni justo momentu horretan gu gara sare sozialaren hasieraren lehenengo semeak, ez? Eta hor ikusi genuen gure modura komunikatzeko modu bat, ez? Gaur jende guztiak egiten du modu askotan, baina gu selfie itxaz genuen ezagutzen. Claro. Ez, orduan izan ginen lehenengo generazio hori. Bai, ze orain, karo, gaztei esatea, ez zegoela YouTube, ez? Edo hor bertan hori germena zegoela, baina zegoela Instagramik, agian, MySpace, Facebook edo hortik zebilen. MySpace, nik ez dut ezagutzen. Claro, zu oso gaztea zara. Baina, zuk hartu zenuen, zure kamera, zure interneteko pintxoa, imaginatzen dut, eta bideoblog bat sortu zenuen. Bai, nik uste dut Aritz izan zen lehenengoa. Aritz Aramburu izan zen lehenengoa, hasi zela bere txapelketak blog batean azaltzen, ez? Eta orduan nik pizkat horrekin egin nuen lehenengo bidaia goratzen dut Namibiara. Orain oso ondo ezagutzen duguna Namibia, baina orduan zen ni ez nekien orain joan. Orain dela zen bat urte? Izan zen 2010an. Eta nola iritsi ziren lehenengo referentzia horiek? Eske hori izan zen guretzat oso garrantzitsua Google Earth herramienta ere jaio zen. Orduan hor, gu ikusten genituen, klaro, lehen ikusten genituen mapa politikoak eta koloreak. Eta orain ikusten genituen, erliebea ja, ez? Bai, erliebea eta alzenuen bidaiatu hor, derrepente, ez dakit, egaztun bat bezala hortik goitik, ez? Eta ikusten kosta guztia, ez? Eta nik uste dut izan zela Cory López, Namibia egin zuen lehenengo bideoa Google Earthen bitartez. Eta hor agertu zen olatu hori, eta orduan gu esan genuen, oraindik daude horrelako olatuak deskubritu gabe, hori izan zen klabea gure generazioaren txako. Eta horrela joan nintzen Namibiara, hasi nintzen Google Earthen bitartez puntak ikusten, eta esan nuen ni banoa, eta hasi nintzen grabatzen, eta pizkat historia kontatzen. Ez horrela hasi zen, baina oso simpleki, kamera batekin, motxila, eta hola, vamos. Claro, baina hori nolabitere geroseago iritsi izan. Zu txapelketa munduan hasi zinen, txapelketak egin dituzu, noiz egin zizun buruak klik, edo... Nik uste dut, eneko izan zen, nik uste dut lehenengo profesionala horra maiuskulaz, surfaz bizitzen. Eta gero gu derrepente ikusi genuen, alzela bizi surfaz, orduan, eta eneko ikustea zen pasada bat. Orduan esan genuen, igual egin dezaket bizitza bat olan, baina ni uste dut hasi nintzenen bidaiatzen, utzi nuen nire burua joaten, ez? Esponsorrak ordaintzen ziguten, eta gu joaten ginen, ez? Baina ni ez nintzen profesionala sentitzen. Ez, ni ez nuen entrenatzen, nik usen profesionala, eta gero torri zen Aritz oso metodikoa, eta nik usten nuen burua horrez eskez nengoen hor, ez? Eta neuzkan beste galdera batzu nire buruan, eta aukin nuen nire kresis pertsonala, gero lesio asko, eta gero beste influentzia batzuk, ez? Orduan nik uste krisis horretan jaio zela nire bidaiatzeko eta historia kontatzeko grina. Bidaiatzeko grina. Hala ere, komentatu duzu, sponsorrak bertan zeuden, eta orain dela hori 14 bat urte, zure bidaietan parte hartzen zuten, ez? Edo zure kabuz egiten zenituen. Hori, ez dakit hau inoiz kontatu duen, baina... Kontatu. Bai. Eneko, nik uste 2008 izan zela krisis, ez? Bai. Gutxi hora bera, eta behia da behatzen hasi ziren Google Eartheko historia guzti hauek. Esponsorrak galdu nituen, momentu horretan izan zen jende guztia galdu zituen, eta eskatu nion Enekori kredito bat. Bidaiago egiteko. Anaiari. Bai, esponsorri izan nien, banoa munduari buelta bat emotena, grabatuko ditut nire historioak, eta esaten ziren, baina nola grabatuko duzu, eta ni ez dakit, ez? Baina, hau da bost olatu bost kontinente, ez? Bost kontinente jaio zenean, bai. Osa, proiektu horretarako kreditu bat eskatu zenion anaiari. Eneko utzi zizkidan diru bat, orain dela ez asko bukatu nuen ordaintzen.
Eta gero, de repente, bidai horretan, ni nahi nuen egin. Eta esan nuen behitu, gero, hau, bizimodu bat bada, perfecto. Eta ez bada, zibernaiz beste plan bat egiten. Hau, 30 urterekin, ez da. Eta gero, bueltatu nintzenean, esponsorrei gustatu zitzaien, eta urrengo urterako beste proiektu bat aurkeztu nuen, da orduan bai diru laguntzak nituen, eta sponsorrak, eta orain arte, ni flipatzen du, dauzkat 54 urte, eta jarraitzen du, ez dakit noiz arte, baina beste 14 urte izan dira, jo. Eta, esan dezagun, hasiera, eske behitu zelan aldatu diren geuzak, ez? Hasiera batean, babesleek ez zuten sinisten horretan, eta oin, badirudi, nola baitere garrantzi gehiago ematen zaiola bideiatzearen asuntuari eta sare sozialetan agertzeari txapelketari baino, ez? Jo, egia esan da, ni ez nago, ez naiz enteratzen asko horretaz, ni egiten duen historia, baina ez dakit kompetizioak ze balore daukan gaur, ez dut jarraitzen, orduan ez dakit... Baina zuri sekula, babeslek sekula ez dizute esan inoiz, beitu, izen eman behar duzu ez daki zenbat txapelketetan, edo zirkuito egin behar duzu, edo... Bere garaian bai, bere garaian bai, baina orain ja... bai. Zuk azkenan egin zenuen zure froga pilotoa, ez? Bai. Esan zenuen, nire dirua jarriko dute hemen proiektua hau defendatzeko, eta gero harrera ona izan zuen, eta esponsorak barriro ere sartu ziren, ez? Claro, eta kanpotik ematen dut dana nahiko idilikoa, ez? Bidaiatu, surfeatu, baina imaginatzen dut ere bete behar batzuk egongo direla horren atzean. Zer motatako bete beharrak dituzu? Guk egin behar duguna da bidaiak presentatu eta defendatu, ez? Eta esponsorrak ikusi behar dute, klaro, etekin bat aterako dutela, ez? Orduan hori da gure lan, azkenean, ez dakit nola zaten duten gaur content creator edo, ez? Bai. Bai. Edukiak sortu behar ditugu eta hori da gure konpromisoa. Baina, ez da arazo bat, ni oso gustora egiten dut bidaia, aktorea, grabazioa, edizioa eta gero festivalak ere, oso gustora egiten dut. Aktore bezala definituko zenuke zeure burua. Egiten dut denetatik, ez daukat problemarik. Baina, batzutan, bai, bakarrik bidaiatzen dudanean ere, klaro, zu zaude bidaiatzen bakarrik eta igual hartzen du solatu oson bat eta astu zaizu bidean zeo zer grabatzea. Orduan hori berriro bizi behar duzu eta gertatu ez balit bezala. Orduan momentu horretan bai aktore bat zarela. Hori oso interesgarria da, karo, zure lehenengo bidaietan zuk bakarrik egiten zenuen, baina gero orain kamerarekin zoaz, proiektu bat atzean dago, eta karo, egongo dira aktore momentuak, eta... Bai. Hori... Bai, klaro. Pentsatzen ez duzun gauza bat. Klaro, gu saiatzen gara, eta beti Jonas Pururekin, eta, nik uste orokorrean saiatzen gara, gertatu denarekin lehala izatea, ez? Bai. Orduan, hori kontuten hartuta, batzutan berriro egin behar dituzu falta diren parteak, ez? Eta bada inoiz asmatutako momenturen bat? Hemen, ez dakit. Desbelatu dezakezun... Ondo geratuko litzateke hau egitea eta... hau Jon asmatuko dugu. Nik, uste dut ezetz, nik uste dut ezetz. A ber... Konta dezakezu, Ez que zaitu gurritzen, baina igual, enago pentsatzen ora Jon igual dagoela pentsatzen. Bai, joder. Ez zaitu gurritzen egia zan da, baina zaiatzen gara nahiko... Zorrotzak izaten, uste dut. Hori bakoitzaren erresponsabilidadea da, ez? Baina gu zaiatzen gara pizkat, holan, ez? Bai egia da batzutan gauzak gertatzen direla, eta gero historian gelditzen da hobeto gauza bat lehenago kontatzea, edo berando, baina horrelako trikimainak bai. Edizioan, ez? Edizioaren magia. Hori, bai. Eta adibidez, esan nahi dut, familia bat osatze aldera, hau, nahiko gai potoloa eta mardula da, baina, karo, nola ustartu daiteke surf profesionala, edo zure surf profesionala kasu honetan bidaiatzearena, familia osatu, harremanak etxean, hori zelan, ustagarriak, lagunak? Hori azkenean, ni
oso gustoko dut egiten duana, ez? Eta egia da batzutan, igual bidai batetatik heltzen izenean eta lagunekin biltzen zara, eta haiek dauz hiltza hortik semeekin eta dana, zu esate duzu. Batzutan esate duzute historia kontatu, eta zelako sortea zagizer, eta gero zu basoaz bakarrik etxera, eta nabaritzen dut horrelako abesti triste bat, edo nostalgia pizka bat, ez? Azkenen, inkluso nik daramadan bizitzarekin konpromisu bat duzu gustatzen zaizunarekin. Eta horre konsekuentzia batzuk ditu. Orduan, dena ezin daiteke, ez? Eta horrelako bizitza bat eramatea, horrelako konsekuentziak ditu, ez? Batzutan, noski baitz bakarrik sentitzen zara, ez? Eta ni seme bat izatea gustatuko litzaidake, baina karo, dena ezin da, ez? Argi dagoena zuk hartu zenuela erabaki bat, ez? Zure bizitza eta bizitzeko grina surfaren inguruan egongo zela, bidaiatzearen inguruan, eta, niri kuriositatea dut, Kepak zenbat herrialdetan egon daiteke urte batean? Ez dakit, ez dakit zenbat herrietan egon naizen, eta ez naiz pertsona horiek batzutan jartze dituzte txintxetako ez dakit, eta baina depende, aurten ez dakit, 4-5, beste batzutan askoz gehiago, ez dakit, ez da, niretzat ez da garrantzitsua, baina bai gertatzen zait, gero eta gehiago ezagutzen du, gero eta leku gehiago egon naizela, gero eta sentsazioa daukat egon naizela, gelditzen zaietan askoz gehiago ezagutzeko. Ez dudala ezagutzen ezebez. Beti izaten du, pizkatarago, igual dago eskertxo bat edo alatutxo bat arago. Eta beti, adibidez, Angolan egon naiz ja 4 aldiz, eta ez da bukatzen. Hori bakarrik herri batean, orduan beti dago galdera hori, zer dago hurrengoan. Eta zenbat denbora ematen duzu ordenagailuaren aurrean nolatua begiratzen? Baitu, ez dakit, nik uste... Gaur egon zara ordenagailuaren aurrean? Ez, baina beste orain dela, pasan astean egon itzen atxorekin denbora asko hor Google Earthen repaso bat ematen. Eta, nik egin ditut kostalde guztiari, mundu guztiko kostaldeari nahiko alditan guztiak. Google Earthen bitartez, Bai. Baina Nacho, askoz gehiago. Nacho da... lokura bat. Eta ze esango zenuke Afrika dela oraindik ere deskubritzeke dagoen kontinente hori, edo non esango zenuke badirela oraindik ere surfeatu ez diren olatuak? Nik uste dut azkenean baldintza ekonomiko, sozial, kultural, politikoak, baldintza horiek utzi dituztela herrialde batzuk, edo zaiak, edo infrastruktura gutxiekin, eta Afrika sartzen da perfil horretan, nik uste dut horregatik dela ez ezagun handien Afrika, Eta gero ere poloak, azkenean hotza egiten du, isolatuak daude, eta leku asko gelditzen dira hortik, Baina batezean nik uste dut Afrika. Afrika oraindik dauzka tropikoak, direla guretzat lekurik onenak, eta leku asko zoritxarrez oso baldintza politiko zaietan daude, eta horrek ere egiten du inorrez dagoela, Helburua da bakarrik surf egitea? Esango genuke, azken helburua? Edo olatu perfektua aurkitzea, edo... Surfa itzakia da, nola baitere, noski ara mugitzeko, baina gero, imaginatzen dut, urratzean zeo zer gehiago egongo dela, Herria ezagutzea, jendearekin harremanetan egotea. Niri gustatzen zait, ez jakitea, galderak egitea, zer egongo da horrengo lekuan edo leku honetan, Eta bakarrik bidaiatzea gustatu izan zait asko, ez bakarrik egoteko, baizik eta nik deskubritu nuen bakarrik joatean jendea behar nuela. Eta orduan harremanak egiten dituzula egin behar dituzulako. Orduan ezagutu nuen nire alde bat ez nuela ezagutzen. Eta alde hori asko gustatzen zait. Ez nuen ezagutzen, eta nik horatzen dut Namibian esaten nuela, baina nor da hau, Igual azten dela hitz egiten edo norekin, edo estrategiak egiten igual ume bat ikuste duzu, eta azten zara umearekin jolasteko gero gurasoekin hitz egiteko, Eta esaten nuen,
nor da hau benetan zu zara, ez? Horrelako gauzak egiten duzunean, zu deskubritzen duzu, eta hori oso gustoko dut, ez? Baina lagunekin bidaiatzea ere asko gustatzen zait. Eta gidatu nagoena izan da olatuak. Olatu bakoitzen sentsazio desberdin bat bizitzen duzula. Olatu desberdinak deskubritzea, ez? Hori, bai. Ozeano bakoitzak leku zehatz horretan energia desberdin bat du, eta claro, guztiak dira desberdinak. Orduan, hori ezagutu nahia, eraman nau leku hauetara, gero gertatu dira bidean gauza asko, ez zirela... Bai, gidoian ez zeudenak, ez? Bai, eta azkenean olatua baino garrantzi gehiago izan dutenak, ez? Bizipen asko, jende askorekin, orain gogoratzen naiz, pare bat pertsona, ez dut zula... Batzutan ez dituz olatuak aurkitu, ez? Baina pertsona horiek, hor daude. Zeintzuk, adibidez? Beitu, orain nago gogoratzen Amazonian, egin genituen lagun batzuko herrialde batetan oso urrun, denetatik, eta haiek harrapatzen zituzten olatuak kanoarekin. Baina ez zeukaten gure informazioa, haiek igual hartzen zituzten olatu horiek orain dela urte asko, ez dakitzen bat. Eta galdu nuen, karo, egiten duzu harreman, oso sakona, jendearekinan, eta galdu nuen kontaktua, eta gaur, orain dela 6 hilabete Instagramen bitartez heldu zaie, eta de repente kontaktatu zidaten, eta bueno, hori da mundu globalizatu honek dauzkan gauza txarrekin ere, dauzkan gauza politak, de repente, jode, ke patari, hostia, oso polita da, bai. Zein da gehien markatzen, edo markatu dizun herrialdea? Bueno, nik beti uste dut niretzat Namibiako bidai hori, gaur ikusten du bidaia eta esatu, Namibia da herri bat nahiko raza. Baina, orain adibidez, Namibia da nahiko mainstream, esan nahi dut. Bai, hori da. Jende pilo bat joaten da urterora, eta bideoak, lehenengoak hori, Lopezen lehenengo hori ikusi genuen danok, flipatu genuen, eta orain da, bueno, eskeleton beiren beste bideo bat, ez? Claro, eske ni, momentu horretan, nengoen momentuan, orain ikusten dut bidai hori eta zen nuen, orain oso errez egingo nuke, eta, bueno, egia da lehen zela ia inor joan, baina niretzako izan zen bizipen oso sakona, ez? Eta gero ja, beste destino batzuk egin ditut, hori kasi nuenarekin, ez? Horregat, niretzat izan zen esperientzia bat, aldatu zitzidala bizitza osoa, ez? Orain zatu duzu, no da, Namibia, jende guztia doa, ja. Bai, super mainstream dela. Bai, baina niretzat izan zen... Berezia. Berezia, bai. Baina lehenengo bidaia. Azkenean orain dela 14 urte egin zenuen bidaia, gero bueltatu egin zara Namibiara? Bai, gero bueltatu naiz eta ja ez. Ja ikusten dut eta esaten nuen, jode, como me lo flipé. Si tampoco era pa tanto. Bueno, bai. Caramelo chupado, ez? Bai. Ez, gero joan nintzen gainera lagunekin, eta dauzkazu zure protekzioak. Eta haiek, ja zaude hitz egiten, ja zaude desertuan hor begiratzen dana, zaude leku berdinetik pasatzen, baina igual atletik eriburuz hitz egiten. Ja aldatzen da atmosfera guztia, ez? Baina gainera, orain hobeto, konexio errazagoak izango dira, ez? Kotxean aiegatzeko desertura hor eskeleton beira edo beste hainbat olatuetara aiegatzeko, giak, ez dakit giak badago zan, edo... Bai, ni heldu nintzen aeroportura eta montatu nintzen taxi batean, eta hostal batean agertu nintzen, eta gero ja aritzekin da guztiekin voltatu gara hostal horretara. Baina, karo, niretzat bide hori egitea, izan zen berezia, eta... Eta askotan gertatu izan zaizu eta zaizu, ez? Munduko beste puntara joatea eta alkarrekin topo egitea, zan nahi dut beste edo ezagunen batekin, uste dut zuek bia badaukazuela hor. Pasadizo txikiren bat. Bai. Zer, nork azalduko du? Nik esango dut, nik bizitakoa, ez? Ni negoen gurasoekin Australian, Red Bluffen, dala, urrutiko leku bat, desertu bat horre, Australiaren goigoian, eta, bueno, jendea ikusi barik pasatu eman genituen 3-4 egun, eta ja bueltan gindoa zela, ja Marga Herribera berriro BBB-era gindoa zela, mutil bat egoan autostop egiten, ez? Eta mutil hori, oindala ja, nik
orain dela 15 urte. 15 urte, bai. Ba, ke pasen? Hori deukan ni, eta karo, flipatuta. Gurasoekin. Hori izan zure bertsioa. Osa, zu hor gurasoekin, autoan, ez da gize, eta errepete tipo bat ikusi zenuen hor autostopa egiten. Bai, tablekin. Eta zuk? Bueno, ni nengoen justo Red Blafera joaten, eta nengoen bat txamarra egiten, bestakit, urrunetik. Bai. Eta nik uste dut momentu horretan nengoela idazten, gainera, zen pasatzen ziren, zegoen desertuan, eta pasatzen ziren oso kotxe gutxi, baina egia da, jendeak normalean gelditzen duela, Bai. Eta derrepente pasatu zen kotxe bat, eta orduan nik altxatzen nintzen, ez? Eta derrepente ikusten dut, entzuten du kepa. Eta derrepente zure ama, digo, hau da surrealista, Bai. Baina, bueno, hori pasatu zaizu, ez? Askotan munduan zehar. Jende asko ezaguna aurkitu duzu zure bidaietan? Baitu, gertatzen da, batzutan pentsatu gura mundu oso txikia dela, baina egia da, normalen olatu, mundu mailako olatuak bilatzen ditugunak munduan, gara komunitate nahiko txikia. Eta gertatu zaigu, batzutan joatea oso urrun, Indiara gogoratzen dut orain. Eta han aurkitzea beste legu batetan aurkitu duzun pertsona batekin, ez? Eta egotea inor, ez egotea turista bat ezer Indiaren erdian, eta errepente, tipo hori hor dago, ez? Zurekin egun horretan leku berdinan, Eta lakoetan egiten duzu? Garagardo baten bila joan? Lehenengo impresioa da pizkata arraroa zen, ez dakizu sekreto bat den, edo ez, kobratzen dute Natxorekin eta Aritzekin gauden barku batean, eta derrepente kruzatu nuen beste barku bat tabla batekin, eta bera gelditu zen begiratzen, eta gu begiratzen, eta gauean idatzi zigun, mensaje bat Natxori, eta esan zion, non zaude? Eta Natxo, bueno, ni ez dakit, guztioko horrelako. Horretan, sekretismo asko dago olatuen bilaketaren inguruan, ez? Da, como... Bai, hori beti da, gainera gure munduan da gauza bat nahiko delikatua, surfaren horrelako mundu mailako olatuak aurkitzen dituzunean, daukazune responsabilitatea oso handia da, ez? Orduan hori da tema bat nahiko sensiblea gure lanean, eta ere gau asko pasatu izan ditugu pentsatzen zer egin, edo, ez? Hori da... Badaude hor sekretupean dauden olatuak? Beitu, nigo horatzen dut Natxorekin eta Aritzekin leku batera ebaten, geunden ziur, enkoi mailako olatu bat izango zela, eta bidean komentatzen genuen, joder, si la ola es increíble, ¿qué hacemos? Ezin dugu esan, ez? Ezin dugu inori, ezin dugu plaza beti dauzkagu dilema horiek, ez? Eta, bueno, gertatu zena ere, kontatxa ez dakindi. Kontatu. Bueno, izan zan, mundu mailako olatu izan. Baina, klaro, zuek sinestea edo, zuen esku dago. Bueno, depende noretzako, igual guretzako basan kriston olatua. Ezen izan, baina igual izan bazen... Beste baldintza batzuekin, ez? Edo hori bebai, beste baldintza batzuekin, uste dut ez, baina izango bazen, igual nire erantzuna berdina izango zen. Baina badituzu hor, surfatu dituzu horrelako olatu ederrak, mundu mailakoak eta sekretupean dituzu? Bai. Osa, niretzat garrantzitsuak diren olatuak, bai, eta ere, batzutan ere, nola esaten da, bideak oso ondo da badaude, edo lekua oso errez bada, orduan oso garrantzitsua da guretzat, klaro, eske, responsabilidade handia duzu, ez? Orduan, ere zirkustantzien arabera, adibidez aurkitzen bauzu, ez dakit nun, Antartidan, esateko. Bai. Mundu mailako olatu bat, klaro, esan, si quieres bete, klaro, sí. Eta oso zaila bada llegatzea aratara, Klaro, hor dago pizkatez, beti dauzkagun horrelako balantzak, ez? Bai. Eta barkatu oso tematia izatea honekin. Baina, sekretupean dituzun olatu horiek bakarrik surfeatu dituzu? Esan nahi dut, badakizu bakarra izan zarela hor? Jo, bakarra hori ene esatea, ostera. Baina, bueno, ez duzu ikusi antzeko referentziarik ez duzu izan. Ez, ni dakidala ez daukat referentziarik. Igual beste jendea dagoela sentsazio berdinarekin, ez dakit. Eta ez da nire grina, ez lehenengoa izatea bandera batekin, Ja.
Badakit, kostatu zaidala eta ara iritsi naizela eta bizi izan ditudala. Gaina batzuk grabatuta dauzkat, eta igual noizbait, agertzen badira, daukat hori historio bat kontatzeko ere, ez? Nola, eta balore batzuk kontatzeko nola batzutan gaizki egin dugun kontatzen leku batzuk, eta hori ni badakit egin dugula, eta beste batzutan irresponsableak izan garela, ez? Eta alako olatu bat deskubritzen duzunean, nori kontatzen diozu lehen? Beitu, badaukat kontatu dudala bizipena, baina inoiz ez diot inori izan. Non dagoen, ez herrialdea, ez bizipena. Bai. Eta orduan ere, gure lagun minak ere, horrela sentitzen dugu. Eta ni badakit nire lagun minak ere leku batzuk ez didatela kontatu. Eta horrela badakit ere, haiekin konfiatu dezakedala, ez? Zen beti dago norbait kontatzeko. Beti dago zure lagun oberena, baina zure lagun obereka seguro aski dauka beste lagun, igual ez da hobeago bat. Eta alakoetan, egiten dozu, olatua ikusi, eta zuzenean telefono hartu deitu, edo surfeatu euretatik atera eta, ez dakit, anea jari adibidez, joeneko, edo Iker, bitu ze eskuritu dudan, hau da, ikaragarria, edo... Nik uste dut izan dudan azken esperientzia Natxorekin, Aritzekin ere, oso bereziki, sakon bizi izan nuen haiekin, ez? Ere haiekin daukagulako horrelako, frekuentzia berdinean, ez? Orduan gauza hauek konpartitzen ditugu. Hori oso berezia da, ze hain desberdinak zarete irura, ez? Osea, da pasada. Nacho da soro lane super energia piloa daukana, eta zu eta Aritzea, apur bat, lasaiagoa zarete, ez? Bueno, igual adinak ere egingo du, ez? Baina nik uste dute oso talde ona egiten dugula, bakoitzak bere, haiek nikitaz izango dute, esan behar dutena, ez? Baina nik uste dut beraiek daukatela inteligentzia oso berezi bat biok. Eta Nacho eta Aritz biok dira oso intuitiboak, Nacho dauka indar hori, ez, gaztea eta energia asko, Aritz dauka igual beste temple gehiago, eta nik uste dut irunen artean balantza egiten dugula, bai. Eta argi daukagu irurok, olatu agertzen gustatzen zaigula, egia da, batzeko olatu handiagoak, beste bate oso kompetitiboa da Aritz, ez? Eta nire estiloan, baina irurok daukagu gauza bat komunean, ez? Olatu berriak maite ditugula eta tuboak maite ditugula. Eta horrek batzen gaitu. Bai. Ja, bukatuz joan beharko gara, baina eskatu behar dizut, ez dakit, inspirazio bat, zer da, edo zein izan da zeuretzako zure ibilbide oparo eta luze honetan, inspirazio, ez dakit, pertsona bat izan daiteke, momentu bat, ez dakit. Bueno, ni etortzen ari zait burura orain, nire momentu, nire garaian aldaketan inspirazio handia izan ziren mendizaleak, ez? Eta esango nuke Iñaki Otxoa de Olza, ez? Anapurnan joan zela, berak mendia ikusteko eta mendiarekin erlazionatzeko sakontasun hori niretzat oso garrantzitsua izan zen, argi ikusteko nik sentitzen nuena leku hauetan, ez? Eta orduan bera esango nuke, baina beste asko ere, bai. Claro, bidea zure bidea nahiko luzea izan da, baina imaginatzen dut bide horretan momentu gorenak eta krisiak ere izan dituzula. Zein izan da? Lesioak, ez? Lesioak edo ez dakit momentu gatzak bizi izan dituzu lesioetaz aparte? Bai, hombre, ni... Zalantzak ez dakit. Lesioak gero nik uste dut niretzat orain ja atzera begiratzen oso gogorra izan zela eta gaur egun tematika interesgarri bat dela, ni deskubritu genituen sare sozialak, baina gero horrek zeukan reperkusioa. Eta jendearen
errestasuna edozein gauza esateko, hori niretzat 30 urterekin ikustea, jendeak oso kritikoa dela, eta hori niretzat izan zen oso gogorra. Bai. Eta suposatzen du gazte askorentzat hori izango zela. Orain ja, berdin zait, Osea, ja hori pasatu dut, eta buelta ematen diot, eta esate du, norbait ez bazaio gustatzen, dependen hori, ondo noa igual, ez? Osea, ja ez dut pertsonala hartzen, edo kritika batzutan onerako, baina nik uste dut jendea gazteentzat oso gogorra izan behar dela, ez? Pertsonalitate hori izatea, hainbeste kritika, ez? Eta aurrera eramateko bere ametsa, ez? Esango zenuke zeure karrenaren momenturik gorenean zaudela, edo ze etapan zaude? Bueno, nik uste dut, ni atzera begiratzen bakarrik bidaiatu nuen momentu hori orain ere egiten du pizka bat, baina momentu hori izan zen momentu garrantzitsuena bizitzan, aldaketa pertsonal garrantzitsuenak, baina nik uste dut orain nekaro nagusia egiten ari naiz, osea, bidaiatzean asko gustatzen zait, baina oso ondo pasatzen dut etxean. Nire gurasoekin asko aprobetxatzen dut ere, hemen, nire txakurrarekin eta lagunekin, eta bidaiatzea gustatzen zait, baina etxera bueltatzea gero eta gehiago gustatzen zait ere. Bai. Eta bueno, amaitzeko, aurten ez dago salaketarik, alde batera utzi dugu, baina bai galdetuko diegu gure gonbidatu guztiei, non ikusten duten euren burua, non ikusten du Kepak bere burua, 5 urtetan. Non ikusten duzu zure burua? 5 edo 10, Bueno, 10 ja... 5 errazagoa da, Ander. Osea, ni gustatzen zait oso laguna naiz denbora libreaz. Osea, surfeatze asko gustatzen zait, mendira joatea, eta 5 urtetan ikuste dut nire bizitza, nola esatzen da, evoluzio bat izaten, orain gorputzaren almena nabaritzen du gero eta gutxiagoa dela, baina esperientzia gero eta askoz gehiago daukat. Orduan, orain nago disfrutatzen asko nire surfaz, ezagutzaz, eta asko aprobetxatzen du nire lagunekin eta nire familiarekin denbora. Orduan, nik 5 urtetan holan ikusten du nire bizitza. Denbora libre asko izaten eta lagunekin disfrutatzen. Eta surfeatzen. Bueno, disfrutatzen esate dudanean, orain surfa gustatzen zait, baina ez da beharrezkoa, Osea, ni oraintxe bertan nago disfrutatzen surfaz pilo bat, baina ere ulertu dut, igual noizbait surfaz bada, beste gauza bada ere, Horrera. Ez daukat problemarik, ez. Ni nahi ondo pasatzea, ni etorri nahi zona ondo pasatzea, argi eta garbi daukat hori. Kepa zero bizitzalea. Kepa, eske zurekin emango genuke denbora pilo bat hitz egiten, eta podcast edo atal baterako ez, zurekin egingo genituzke ez dakit zenbat atal, 3 edo 5, ez dakit. Oso ondo pasatu dut, bai, benetan. Bai, geratu dira galdera asko, ze proiektu asko izan dozuz, baina hala ere mila esker gurekin egotearren, gure podcastaren 3. denboraldia estrenatzearren, ze lehenengoa izango da. Lehenengo atala, bai. Eta, bueno, zuretzea da, hau ez? Bai, nahi duzunen arte. Zuek nahi duzunen arte eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Kepa.